jaio nintzen Naparron. Etorri nintzen anbasi guztetan, Donostia, zerritzea. Gio hemen izotu nun, gizon izan duzana. Gio el año 40, eskondu ginen. Eta gio izan duzien, ba, Edurne, jaio zen, da Joseba. Da gio hemen dituzte, ba, Iruloba. Iruloba, eta lau... nol esaten da... biznietos, bai. Lau. Eta bueno, denan inguruan, oso ondo bizi naizela, ez momentun ezerren faltikan, oso ondo, gustora, eta prepatzen izela, kalea atatzen izela, bakarrik, deba, orain dela lau hilabete, zei hilabete, eroli eta izterra utzi nula, baina oso ondo nabilela, eta neune jartzen itxela, jaikitzen itxela bakarrik, da gozaiare jartzen detela, eta bueno, pues oso ondo nola, oso ondo nola, oso gustora bizi nitzela, baina urtia gainean, oidet, eta guain pentsatzen dela bada, barrer hortaino aldatu nitzela, horreino, ja guain horti gora enua, horti bera. Niko ipentsatzen, lehen osatzen, ba gora, baina ja azkenoko barrera hau ja hortzik aurrea ajun bierdako kontatzen bera. Eta bueno, baina beste gainekun ondo.